Hori da udakoko bat izango da? Bai, laranja da urtengo kolore nagusietako bat uda, baina baita ere, lila kolorea, berdea bere tonalitate guztietan, urdina, eta zilar kolorea batez ere, metalizatuak datoz, baina batez ere astronauta toke hori ez, zilarrarekin, oso modan egongo da, baina oso gertatzen da, guztiz kolore horretaz jaztea ez dela erresa, eta askotan ere ez gaitula asko edertzen kolore erabakiak. Ze partxisaren fitxean gixean ere ez da komeni ez? Ez, hor badaude joerak ez. Gogoratu nahi zuen bagenuela lehen lankide bat, dagoeneko gurekin ez dagoena izenik ez du esango, baina gure etortzen zen kolore bat ez, eta orduan goiti bera kolore berdinakin. Eta berak esaten zuen, ez? Partxis fitxaren gixakoa naiz eta... Baina hori bada joera nahiko nordikoa eta hemen euskaldunei gustatzen zaiguna ez, deitzen dela paleta bakarra erabiltzea edo tono bakarrez jaztea, goitik bera, total luka egitea, eta hori ere bada joera adibidez bakeroarekin, ez? Denim koloreare, bakero urdina oso modan egongo da udan, eta goitik bera, bakero kolore berdinarekin jaztea ere oso modan dago. Baita, behira. Izan ere, batetik badaukagu beste zailtasun bat, eta da, urte sasoi honetan, oraindik ere gaudela, negukoari uko egin gabe, udakoarekin ausartu gabe, ez dakigulako. Eta esaten duzu, orain ja udakoarekin hasten banaiz, baina datorren hasten berriz oztu behar badu, zer egin, eta orduan hortxe gaude, ez atzera ez aurrera. Bai, Sevillan adibidez erresa da, feria iritsi orduko, soinekoak ateratzen dituztenean armairu aldaketa egiten dute, ez? Hemen Euskal Herria maiatza bukaerara juten zaigu normalean, ez? Oraindik ere batzutan plumiferoa eta behar izaten dugu. Baina bai, hasten da gutxi gora bera, udaberriarekin batera armairu aldaketa, gertatzen dena da, udako armairua eta negukoa oso ezberdinak direla, ze askoz arropa gutxiago erabiltzen dugu udan, naiz eta temperatura ezberdintasuna ez den Sevillan bezain aldakorra ez. Baina orduan, jaka guzti horiek eta atera behar ditugu, eta udan egiten duguna osagarri askoz gehiago erabili. Hori da, ze aholkua eskatuko dizut Jokin. Orain uda dator eta esaten duzu, modan egon nahi dut. Orduan, nola atondu beharko nuke armarioa? Batetik, erosi beharko nituzke koloretako arropak, hori argi utzi dazu, beltzak eta urdinak alde batera utzita, zer gehiago egin beharko nuke horrola behar bezala modan egoteko? Egia da, zuk ez badituzu koloretako arropak erabili behar, hobe dela ez erostea. Zergatik? Gure armairuak daukan edukiera. Eta batzutan hori gertatzen da, egun hortan animatuta zaude erosten duzu, eta ez duzu inoiz jartzen. Hori da, eta etiketa zintzilik horre egoten da ez, pertsan. Oberena da, zuk erosiko dituzun kolore horiek erabakitza, bakero erabiltzen baduzu, bakero hartu, edo txuria, edo hor badaude kolore basiko batzuk urtero eramaten direnak udaran, eta osagarrien bidez sartu kolorea, ze horiek aldatzea errasagoa da, eta toke txikiak jartzea da. Normalean errasago egiten zaigu eta gure burua erosago ikusten dugu horrela. Izan ere osagarriena aurreko batean ere aipatu zenuen, lehen berba da inbeste garrantzitzailea ematen, baina hor badaukagula ja izen batzuk ere badaudela punta-puntan dabiltzanak, eta horietako bat gaur aurkeztu nahi diguzuna. Hori da, ze osagarrietaz hitz egin dugunen askotan marka fast fashion horietara juten gera ez, betaurreko batzuk hartzera, poltso batzuk hartzera, baina joerak sartu bezala, komenigarria da baita ere, gure armairuan kalitatezko osagarriak sartzea, gure egunerokotasunean aguantatuko digutenak eta gure bizitzan erosoak izango direnak. Eta hortan badaukagu erreferente bat, Oiartzuarra dela baita ere, gaur programa Oiartzuarrak eratu zaizkigu iaia. Eta Maixala marka, Maialen eta Iker daudeatzen, eta beraiek hasi ziren duela urte batzuk, poltsak, gerriko poltsak, motxilak eta bestelako osagarriak. Horko poltsalaren ja hori ez da hiena. Ez, hau da adibidea, hau joera bada, eta hau erabilgarritasun aldetik ez da munduko gauza erabilgarriena, hemen mugikorra justu, etxeko giltzak eta diru zorra besterik ez. Hori izan behar nuen bakizu Espainialden bazan friki bataren amak ez, ladrillo bat izaten mentuen poltsoan, eta horren itxura hartu dio ni poltso horri kanga jotzeko ere ez da latxarra izan. Hau oso polita bai, baina erabilgarria ez. Kasu honetan, Maixalak eskaintzen diguna, bada erabilgarritasuna oso politak dira, oso ondo landuak daude, baina bizitzeko prest dauden osagarriak dira. Bertan izan zara eta iruditzen bazaizu ikusiko dugu lan nola egiten duten Maixalan. Osagarrien bila Oiartzunera etorri gara, ze hemen bada Maixala izeneko marka bat, hitz egin ditugun osagarri horiek egiten dituena, atemporalak, kalitatezkoak eta Euskal Herrian eginak. Beraz, goazen Maialen eta bere lantaldea ezagutzera.
Maixala sortu zen, orain dela, gutxi gora bera 6 bat urte. Hasi nintzen sorkuntza txikiak iten, ingurukoantzako, eta asko gustatu zitzaien, gero azoka batian parte hartu nun. Eta hortikan, nahiko arrakasta izan duzun, jendeai asko gustatu zitzaion, enkargo asko eukitzen hasi ginen. Pentsatu genuen ikerta bilek, marka bat osatzea, Maixala izena sortu eta marka osatu. Niretzako sentimendu handi bat da, azkenian nik etxian bizitu dute, nire ama modista zen eta betidanikan bizitu dute etxian joskintzakin, eta hortik etorri naun zaletasun bat izan du da. Orduan sentimendu hori dena dago atzian, esan nahi handia daka, eta batez ere gu bultzatu nahi duguna da moda kontziente bat, pixkat erosketa egiteko garaian jendia pentsatzia zehai den erosten, materialak nondik heldu din, nola produzitzen den, guk adibidez dena oihartzunen iten dugu, eta nik uste dut hori oso aberatsa dela. Saiatzen gea garrantzi handia ematen oihalari. Oihalak bereziak izatea eta aldi berean material onak indinak. Motxilak, poltsak, rinonerak eta portamobilak egin dugu. Eta lehenengo helburutakoa izan duzen web orria sortzia, plataforma bat eukitzeko gure sorkuntzak erakusteko jendiai. Eta hortikan, ja dendakin lanian hasi ginen, eta baita partikularrakin jarraitu genuen, noski. Lehenengo kontutan hartzen duguna da ahalik eta funtzionalenak izatea, egunerokotasunean erosuak izateko osagarriak. Azkenean, igual asko dia emakumeak egia esan erosten digutenak, asko amatxuak izaten dira, eroso sentitzeko behien gauzak eramatekoan, eta eskuak libre eukitzeko, askotan motxila da gure bestsellerretako bat.